Bostegunean, erakundetako ordezkariek eta hainbat arlotako profesionalek gai hauetaz eztabaidatuko dute eta parte hartzaileekin sektore horietan jasotako esperientziak elkartukatuko dituzte. Alde batetik, Getxoko bertoko proiektuei eta bestetik udalerrian ikasteko izan daitezkeen kanpoko ekimenei ekingo diete. Jorratzeko gaiak, ondorengo hauek izango dira. Otsaiak 2, Getxo espezializazio adimentsua, sustapen ekonomiko eta iraunkorraren aldeko apustua. Otsaiak 7, bigarren eguna izango litzateke, Getxo IKS edo industria kultural eta sortzaileen aldeko apustua. Otsaiak 9, beratzean, Getxo BS edo berrikuntza sozialaren aldeko apustua. Otsaiak 14, Getxo kirolaren eta ongizatearen teknologia eta industrien aldeko apustua. Eta amaitzeko, 5. eguna, otsaiak 15 izango litzateke Getxok turismoaren aldeko apustua egiten du. Getxoko etorkizun gastronomikoa kusinatzen. Printzipio zor eta barizez izarra jatetzea.